Ongi etorri, finantzen laguntzutsuok. Uaren gratkoin tobein naiz. Finantza pertsonalen eta giza portaeraren mundu batibuan murgiltzen gara liburu nabarmen baten enteren bidez, diruaren psikologia, aberastasunari, diru goseari eta zorionari buruzko ikasgaia tenporadak. Ez fikziozko bitxi hau psikologiaren eta gure finantza bizitzaren arteko intersekzio liluragarriaren esplorazio erakargarria da. Orduan, ireki berrikoa eta presta zaitez diru bidaia zerraragarri batean eta giza adimenean murgiltzeko. Orain, liburu hau generoan beste batzuen gandik bereizten duen egilearen aukera narratibo zorotzak dira. Anekdotak, ikerketa azterketak eta adibide historikoak trebeki ehuntzen dituzte funtsezko kontzeptuei bizia emateko. Bere hizketa tonuaren bidez, ideia konplexuak xedatzen dituzten ekerik gabe, zu eta ni bezalako irakurleentzat errazagoak eta errazagoak bihurtuz. Diruaren konplexutasunak eta giza portaera ulertzen dituen mentore jakintsu batekin adiskidetasunez hitz egiten ari bazina bezala sentituko zara. Ekiturari dagokionez, maisura literario hau bi kapitulutan banatzen da, bakoitza diruaren psikologiaren alderdi ezberdin batean sakonduz. Ongi pentsatutako antolaketa honekin, kontzeptu bakoitzean murgiltzeko aukera, bere jakituria dastanduz, eta, aldi berean, marko zabalenean nola egokitzen den estimatzen du, altxorraren bilaketa batean murgiltzea bezala da, ezagutza harriak kapituluz kapitulu aurkituz. Baina liburu hau egilearen estilio narratibo nabarmena da, humiltasun, autokontzientzia eta esker honeko balioak nabarmentzen dituzte gure finantza bizitzak direnean, bere esperientziak partekatzean eta bere akatsak ezagutzean, egileak bere halako konexioa sortzen du irakurleekin. Guztiok batera gaudela gogorarazten zaigu, diruaren mundu konplexuan zehar nabigatzen bere garaipen eta tramparekin. Ikustegi empatiko honek gure finantza erabakiei buru irekiekin eta bihotz erukitsuekin heltzera bultzatzen gaitu, egilearen eta irakurle bakoitzaren arteko benetako lotura sustatuz. Orduan, bidaia harrigarri honen bihotzean aurkitzen diren ideia nagusiak aurkitzen ditugu. Diruak botere handia du, gure portaeran eta emozioetan eragin sakona izanik, gure bizitzei sarritan konturatzen garena baino forma ematen dien indarra da. Diruarekiko ditugun jarrerak hainbat faktoreren ondorio dira, gure hezkuntzatik hasi eta gure kultura aurrekarietara eta esperientzia pertsonaletaraino, eragin horiek forma ematen diote diruarekin pentsatzen, sentitzen eta elkar eragiten dugun moduari. Benetako finantza arrakasta aberastasun metaketa soiletik harago hedatzen da, gure baliabideen kudeaketa zurra eta zorionaren bilaketa hartzen ditu bere baitan, gure finantza egoerak alde batera utzita. Esplorazio liluragarri honetan, egileak humiltasun, autokontzientzia eta eskeronaren ezinbesteko ezaugarriak nabarmentzen ditu, benetako finantza ongizatea lortzeko ezinbestekoak baitira. Kontzeptu sakon horiek indartzeko, egileak hainbat puntu eta argudio sinesgarria aurkezten ditu liburuan zehar, bere finantza zorroztasuna piztuko duten adibide erakargarri batzuetan sakontzen dugu. Egileak epe luzerako helburuetan zentratzearen garrantzia azpimarratzen du, epe laburreko irabaziak inbertsioen esparruan liuratzeari utzi beharrean, ikustegi orokorraren esten duten pertsonen arrakasta erakusten duen ikerketa froga ematen dute. Zorteak, nire adiskideok, paper garrantzitsuago bat diokatzen du askotan onartzen ditugun baino finantza garaipenetan ari nahietan, egileak maisuki interpretatzen ditu bizitza errealeko istorioak, egiauka ezin hori azpimarratzeko eta geure trebetasunak utzi ez den hasteko. Gure lankideen gizartea hauek eta begiek eragin handia dute gure gastu ohituretan, adibide historikoak ilustratzean, diruaren inguruko arau sozialen marea aldakorrak eta gure finantza hauteskundeak nola moldatzen dituzten erakusten du egileak. Kasu batibuen azterketen bidez, egileak gure aukeren azpitik bizitzeko eta zoraren atzaparretik urruntzeko ahalmen eraldatzailea erakusten du. Finantza praktika horiek hartzean aurkitzen diren onura izugarrien ebidentzia ukigarria ematen dute. Liburu hau benetan bereizten duena, egileak bere horrietan zehar ezin hobeto ehuntzen duen babes-frogazko tapiz aberatsa da. Ikerketa azterlanetan, datu empirikoetan, bizitza errealaren adibideetan eta anekdota batibuetan oinarrituz, finantza argiztapenerako bidea argitzen dute. Egileak ikerketan nabarmentzen du, eta horrek erakusten du epe luzerako helburuetan zentratzen diren pertsonekin bertsioan eginetan arrakasta handiagoa izateko joera dutela, irabazi azkarren erakargarritasunetik erotzen direnekin alderatuta.
Bizitza errealeko istorioak partekatzean, egileak gogorarazten digu zortean funtsezko zeregina duela gure bidaia finantzarioetan. Garaipen eta porrot istorioak kontatzen dituzte, finantza arrakastaren izaera pentsa ezina erakutsiz. Historiaren analetan sakonduz, gizarte arauetan aldaketari juragarriak eta gure gastu ereduei forma nola ematen dieten azalduko du egileak. Adibide historiko hauek diruaren etenbabeko bilakaeran dagoen dinamikari buruzko informazio neurtezina ematen digute. Kasu erakargarrien azterketek gure aukeren azpitik bizitzeak eta zorraren atzaparrak askatzeak duen eragin eraldatzailea erakusten dute. Historio hauek faro boteretsu gisa balio dute, finantza askatasunera eta ongizatera gidatuz. Liburu nabarmen honetan mugindu ala, diruaren psikologiaren ulermen integrala lortzeaz gain, gure finantzak administratzeko eta epe luzerako ongizatea lortzeko orientazio praktikoa ere jasotzen dugu. Baliabide neurtezina da, gure finantza bizitzako bide nahasietan nabigatzeko tresnekin ekipagaitzana. Bere egitura erakargarriarekin, ezagutza sakonekin eta ebidentziazko altxorrarekin, diruarekin duen harremana birmoldatzera bideratuta liburu hau. Gogoan izan, apaltasunaren, autokontzientziaren eta eskeronaren erresumak aztertzen ditugunean, benetako finantza ongizatea lortzeko sekretuak aurkitzen ditugu. Egileak gogoan zuen helburu nagusietako bat zen irakurleak eztea diruaren psikologia liluragarriaz eta gure erabaki eta portaera finantzarioetan zuen eragin ukaezinaz. Psikologia, ekonomia, historia eta soziologiako ideiak elkarlotzean, narratiba integral bat egin zuten, gure finantza adimenen konplexutasunei argia emateko. Bere narrazio erakargarriaren, anekdota pertsonalen eta adibide historikoen bidez, kontzeptu konplexu horiek identifikagarriak eta eskuragarriak izan ziren, irakurleak auto aurkitzen bidaia batean mugiltzera bultzatuz. Baina autorearen gudariek are urrunago iritsi ziren, irakurleen barruan txinparta bat piztu nahi izan zuten, beren finantza bizitzako autokontzientzia, apaltasun eta esker honeko zentzu berri batekin lantzera aholkatuz. Atzean geratu ziren aberastasuna edo jabetza materialak bakarrik jazartzeko egunak. Egileak ezaugarri horietan duen enfasia ohiko finantza literaturaren desbiderapen freskagarria da. Benetako finantza ongizateak gure banku kontuetako zenbakiek baino gehiago hartzen dituela gogorarazten digute. Ikuspegi holistikoa landu eta esanahia eta gogobetetasuna aurkitzea da helburua, gure finantza egoera alde batera utzita. Gainera, diruarekin eta aberastasunarekin lotuta dauden arazo sozial zabalagoak tirolatu zituen egileak beldurrik gabe, pentsamendua piztean eta elkarrizketak eragitean, diru sarreren desberdintasuna eta kontsumismoa bezalako gairetan sakondu zuten. Bere azterketa zorrotzaren bidez, egileak ezien irakurleei arau nagusiak zalantzan jarri eta bere finantza hauteskundeek gizartean duten eragina kontuan hartu nahi izan. Ikuspegi zabalago honek etorkizun zuzenako eta iraunkorrago baten eraketan betetzen dugun zereginari buruz hausnartzera gonbidatzen gaitu. Liburu bikain honen horrietan zehar bidaiatu ala, diziplina ezberdinetako ideien tapiz aberats batean murgilduta gaude, egileak ikerketa azterlanak, evidentzia empirikoa eta bizitza errealaren adibideak biltzen ditu bere funtsezko mezuak babesteko, psikologian, ekonomian, historian eta soziologian oinarrituz, ulermen holistikoa aurkezten dute, faktore ezberdinek diruarekiko ditugun jarrerei forma ematen dieten eta gure finantza erabakietan eragina duten. Baina autorearen ambizioak ez dira hor bukatzen. Etorkizuneko joerak eta aukerak ikustera gonbidatzen gaituzte 19. kapituluan, rikeza futura izenburupean, aurrerapen teknologikoek eta arau sozial aldakorrek datozen urteetan diruarekin dugun harremana nola alda dezaketen aztertzen du egileak. Egokitasuna eta aukera berrietara irekitzea sustatzean, finantzen etengabeko bilakaeran dagoen panoraman zehar nabigatzeko tresnekin parekatzen gaituzte. Liburuak ez dugu egiten bere mezu bakoen implikazio politikoak aztertzeari, gobernu politikek finantza erabakiak hartzean duten eraginean sakontzean, egileak pentsamendu kritikoa sortzen du gure banakako hauteskundeak eragin sistemiko zabalagoekin nola gurutzatzen diren jakiteko 14. kapituluan, konposizio nahasia, politika fiskalek gure aurrezki portaera nola molda dezaketen azaltzen dute, hauteskunde pertsonalen eta kanpoko indarren arteko dantzak oragagarria agerian utziz. Hainbat diziplinatako ideiak eta teoriak integratzean, egileak ezagutzarako tapiz erakargarria sortzen du, irakurleak belaunaldien bitartez ahaldunduz, inpaktu historikotik etorkizuneko aukeretara arte,
Garrantzi iraunkorretik bai unibertsaletaraino, liburu honek argibide gisa balio du finantza erabakiak hartzeko trebetasunak hobetu nahi dituztenentzat. Ara. Badirudi zure jakin-mina piztu duen beste liburu liluragarri batekin topo egin dugula. Diruaren psikologia, aberastasunari, diru goseari eta zorionari buruzko ikasgai atenporalak gure adimenen eta gure finantza bizitzaren arteko harreman koraguaren esplorazio liluragarria izango dela agintzen du, baina bidaia argigarri honetan sartu baino lehen, hausnarketara gonbidatzen duten bi galderatan sakonduko dugu, liburu nabarmen honen ulermena sakontzeko. Gure lehen galdera erabakigarria da, nola heltzen ditu autoreak gure pentsamenduan ohikoak diren akats eta akatsak dirua denean? Presta zaitez gure finantza jokabide irrazionalen atzean sekretuak aurkitzeko, liburu honetako horietan mugiltzen denean, seso horien egilearen azterketa zorrotza eta gure finantza erabakiak hartzean duen eragina ezagutuko ditu, prestatu bere puntu itsuei aurre egiteko eta tresna baliotsuak lortzeko oztopo kognitibo horiek gainditzeko. Orain, ezagutza bilatzaileok, gure bigarren galderan sakontzen dugu, nola aztertzen du liburu honek diruak gizartean duen eragin historikoa? Presta zaitez denboraren anaretan zehar garraiatzeko, egileak diruak giza zibilizazioari forma emateko izan dituen modu sakonak azaltzen dituen bitartean, antzinako zibilizazioetatik hasi eta ekonomia modernoetaraino, liburu honek diruaren eta gizarte dinamikaren arteko elkarrekintzari liluragarriari buruzko argia ematen du. Presta zaitez monetaren botere eraldatzailea ikusteko, beste edozein bezalako bidaia historiko batean sartzen zaren bitartean. Baina itxaron. Gehiago etortzeko, tentagarri honek diruaren psikologiari begiratzen badiot, gose handiagoa utzi dizu, orduan bategin nirekin kanal honetan, arpiletzean, ematea eta bideo hau partekatzean, liburuaren azterketa sakon egiteko bidea erraztuko du, ordubeteko iraupena izango duena. Bai, nire lagunek, kontuaren bista guztiek milioi bat jarraitzailetara iristen direnean, lan nabarmen honen barruan sekretuak eta ideia ezkutuak azalduko ditut, beraz, ezkandu aukera erakargarri hau. Ordura arte, nire ikaskideek beren buruei eta jakin-minari eutsi, elkarrekin, aurkikuntza bidaia amaigabe batean mugilduko bada, liburu bat aldi berean, adi egon irakurketa erakargarriagoetarako, analisi liluragarrietarako eta eztabaida argigarrietarako, hurrengo liburuan ikusiko dugu elkar.